Japoniera ikastera joan zen Tokiora, akademia batera, eta iritsi eta hiru hilabetetara ba, Japoniak bizi izan duen lurrikara handienetakoak harrapatu zuen bertan, Richter eskalan 8,9ko lurrikarak. Heki Galdós, oñatiarra ari gara berrotan, zotako askok ezagutzen duzue dagoeneko, ba, Japoniako lurrikara gertatu zen egun haietan ba, hainbat konexio egin genituelako. Berarekin, azkenean ere, etxera, oñatira itzuli da, eta gaurko honetan gure platora gonbidatu dugu. Heki Galdós, Gabon eta ongi etorri. Gabon, Natala. No. Ba, azkenean ere etxera, oñatira, ezta? Bai, azkenean etxera bolta. Zurekin hitz egiten genuenean nahiko lasai zeunden, ez zeunden oso harturatuta, ez dakit zuregatik, ero etxekoengatik, familiagatik itzuli zaren. Ba, apurua danak dako eraginaz, baina izan da nik hartutako erabaki bat, baina etxetik batzuk esatotzeu buelta, oz ez abitzen dugu hor, da atzen dira noixe. Honena bueltatia zela pentsa nuen, da... Eta ze momentutan erabaki zenuen hori zergatik, izan zenuen, etxera noa bueltan? Ba, izan ziren, eukik egin hiru aste, han hori gertatuta gero, lurrikara gertatuta gero, akademisia justo oporretara hoian, da hiru aste eukik egin bakarrik. Eta ni bertan gelitu nintzen, baina nire lagun asko etxea bueltau zian, eta egon nintzen han batekin, bi astetan, da azkenengo astia bakarrik. Eta ja, ez da gehiago, hainbeste buelta emunotzen burua, jo bestiei, geho, asizian klasiak, lagun asko etzien bueltau, da, azkenean nire buelta ikia pentsatzen nuen. Esan dugu, sarreran hainbat konexio egin genituela zurekin, lehenengoa Tokiotik, baina bigarrena dagoeneko Osakatik, ez da? Konta eguzu, zein izan da, ibilbidea Osakatik hitz egin zen igunetik? Bai, ba, bueno, Osakan egon ginen, da bertatik faten ginen inguruko ja, turismo apur bat egin, inguruko herrixak bizitaiten. Gero hor egon ginen aste bat hola, aste hori pasau eta fan ginen Kyotora. Da, Kyoto ningen beste lau bat egun edo, hango gauzak ikusten da, da gero huelta Tokiora. Da, ja, Tokion, ba, hoxe, bakarrik etxien. Erraza izan alda Japonia uste ezakite galdirako bileteak lortzea? Ez, zailtasunik, ez egon nik egizia esan, atzenengo bi egunetan hartu nuen hegazkineko tiketak eta lekuak bai zen da hori ez dut problemaik euki hegazkina biaketan. Tokiora itzuli zinenean, normaltasuna nagusi, ero zer nola topatu zenuen Osaka eta Kyoto inguruan ibili ostean? Ba, igarten zian gauza batzuk, da gehiago igual zen nere gauzia ez, azkenian gura ez buruan afekta bitotu eta pentsau bitozu, a ber, ze dauen, oze, baina ikusten zian, faten zian igual supermerkauta eta ikusten zian, ba hori, apal batzuk utzi guzti zuten eta beste batzuk beteta da justo produktu horrek zian iparraldetik eto zen produktua. Eta gero urabe umian dako etzala ona eta helduan dako berez ez egon problemaik. Baina atzenian gura ez pentsatio zu umian dako ez bada ona niretako ez da izango, igual ez da gire, da paranoia bat, baina. Hori da, apur bat paranoiko beti zaten dena gainera, ez da, ze beste gauza batzuk behar bada ikusi egiten dira bizkara, ez da, ba, mantxa beltz bat, petroleoa, hau ez da ikusten. Ez da, ez ikusi, ez sentiu, ez dako, ezin jozu jakin, zauzen, hori, radiazioan menpe edo, ez, eta da, hori, psikologikoki bai da apur bat nahazgarrexea edo, ikustia, beti pentsaian ibili biharra, ber, ze hau erosiko eta hau estot erosiko, hau inik ez inik egin. Apurua, kantzau egin zen, apurua. Bueno, bestela ez egin inungo arazoik. Eta bertakoek nola bizi zuten radioaktibitatearen arazori, kezka hori, lasaiago, ero bazegoen baita euren artean paranoia hori? Ba, benetan ez da, eurak kanpo nik lasai ikustenen, euran betiko bizitzi egiten, geho batzuk egongo dira baita larritu zianak edo ez, baina geixenak euran bizitzia, betiko bizitza egiten. Da azkenian hartu diozu kontutan eurak be ez dauz gertu handik eta han bizi, ezin ja 12 milioiko hiri baten danak larriketan baia ja, ez da, kaosa sortzen da, zike, eurak bizitzi egin da. Hori xe da apur bat euren filosofia eta erraza da esatea, baina ez horren beste egitea, zeurak zioten elkarrizketetan eta ba, ezin zirela histeriko ipini, ez da, eta ez dugu ikusi garrasirik, histeria momenturik eta atentzioa ematen du horrek. Ba, eta ona etorrita komentatxo, ez da, lagunape
hori ez dela egon, ez sakeo, ez olako inungo eze, ez? Da hemen hori pasau ezkeo, hemen izango zen, jo, guztiz kontrakua. Bai, guztiok hori xe pentsatu dugu, ez da? Ba, eta hori, alde hortatik miresgarri xa, hori, guzti hain lasai, ez da, kultura hori, guzti hain ondo portaion dana arazo baten aurrian. Gero baita bere alde txarrako, baina, bueno, bai, bere alde positiboak bebako. Eta nola bizi ozer zioten eurak Fukushimako zentralean gertatukoaren inguruan, hemen, ba, tragedia bezala eman da, ez da, gertatutakoa. Ez dakit, eurakan, gertuago egonda, ba, nola bizi duten, eta kontziente dira, ba, izan ditzaketen arrisku ez edo. Ba, ez da, informazioan gobernuak emuten eguen, ez da, hemengo moko hori, larrixa edo, da, ez da, ba, sinizketan eguen hanguak, eta orduan ez da, ez zegoen ikusten problema hondirik Tokion bertan. Gero hori bai ikusten zian ume pila, diru eskaketan iparralderako laguntzak eta emuteko, baina bestela berez ez zan asko aldatu Tokioko bizimo, ikusten zian kanpotar geisha hori gutxi. Dana ja herrialdea bueltauta o nunbaitea fanda. Baina, hori da, ez? Konexioan era aipatzen zenuen alde egiten ari ziren guztiak kanpotarrak zirela. Lehenengo egunetan. Hori, ne akademixan be, lehenengo hiru egunetan ja gelditu ginen sortzi dola. Nesan, harrigarri xa danak fanda, danak berielan fanda. Eta gero kaletik behi garten zen, ez zebuela, ez zeben normalian faten zinean kaletik eta beti guen baten bat ikusten zen, baina azkenengo egun horretan ja zen, ez da, geruta gutxi ikusten zen danak fandan nun baita. Informazioa aipatu duzu eta atentzio eman digun beste kontu bat izan da, nolako azkartasunarekin ematen duten informazioa, ez da, lurrikara gertatu eta handik minutu gutxitara dagoeneko, ba, Japoniako telebista ari zen esaten zer gertatzen ari zen eta zen neurri hartu behar ziren, ez da, oso azkarra da informazioa. Ba, eta igual hori da arrazoia, ez, gero ez gertatzeko olako, ez ez txarrik edo sake horik edo olakorik ez pasaiko, igual hori da importantia. Baina bai, gube lurrikara eta gero eruan ginuzten gune batera, gune espezifiko batera eruan ten zeuna, eta han geuzen danok eta ja telebistan ikusten zen dana hori, ba, tsunami zena, ez da, ja, bai, aguro ja, dana, deskerketan da, baita, ze, zuez hau, azkenean denboa begira, haber ze pasa da, ze abil pasaian, eskerketan da, nesta asko dene ben entenditzen, baina, eskerketan da. Nola gogoratzen duzu egun ura, lurrikararen eguna? Ba, ni Baskari bat, Baskaixa erosten eguen, lagun batekin, da, zizan apurua mogiten, lehenkotan txikina mogura zizan, da, laguna ikomentaren, otan, igarri gozu, bai, da, barrezka bisok, da, opatian azizan geixa mobiten. Eta hoi, ba, ez gek egun zein gue, da, momentua, ez dakitzuna zein, urtengin jan kanpora, hor, neoizko argixan, da, paneletako bat jausteko eguen, da, karrete erdira urtengin jan, eta ia karrete erdixan, ba, hori, ikusten zen etxe danak mobiten, hor inguruan eguen etxe zar batetik arrizko bloke batzu jauzi zian, da, hola, baina momentuan, ez da, bilurra ez da, itza da, adrenalinatiko, ez da enteraiken pasaian da bien. Gau ikuste duzu kontzekuentziak eta ja aporra sensibilizatzen, ez baina momentuan bertan, ez da, no, montaña rusa jartia mogura, ez da, eta behin gertatuta esaten duzuna, ez da, behar bada horrazten da beldurra, ez da, eta basegoen arriskua, ba, berriro ere beste lurrikarak gertatzeko, eta behar bada hor konturatzen zara, ez da? Bai, bueno, geixa lurrikaran baino, lurrikaran dako gertatuta dauz eraikuntzak da, eta horrek ez da, bain beste bilur emuten, gero, ja behin zentralaz izan ian problemak inda, horrek sortzen da, hori da, okerren, ez dakitzu zuk esan duzuna, ez dakitzu nola jakin zauzen radiazioan menpe edo ez. Eta hori da, porra sortzen dagoena bilurra, mea lurrikara bestela. Eta zentral nuklearraren etorri da tsunamiaren gatik, ez da? Ez diosu moduan lurrikaretarako gertatuta daude, baina eta nahiko ondo erantzun zuten, kontuan izan da nolako lurrikara izan zen, baina tsunamiarena izan zen. Bai, okerren, bai, horrek gauza geixen apurtu dagoena edo izan da hori tsunamisa. Nahi hau zen, eta topa duen dana eruan egon nabarretik. Eta hori, ezke horren kontra ezin jozu eze behin da. Zeho zen, natura ninjar bat ezin jozula kontrolau. Esan zeke bai, badator, baina agur horreakzioen etxe hozu,
paseu zena, paseu. Bi aste soaz hemen, ezta bi aste inguru, ezta aste ba, eta gutxi. Eta gutxi. Gertutik jarraitzen duzu Japonian gertatzen dena ala deskonektatu egin duzu? Ez, ba, noizian ben behiketan dut ordenagailuan edo nire lagun batzuk handauz da Facebook edo la Facebook bideo jarraiketan dut apur bat, adiez beste lurrikara bat egon zala eta hori. Eta nuklearana apur bat jarraiketan dut, baina gutxi. Ez da, bai, ja ona, jau, eta ja bertakotu. Ja, ez da asko jarrekin. Erradiktoarekin lehen astu egin zaite galdetzea. Ez dakit ona iritsi eta probaren bat egin behar izan duzun, edo... Ez, niri ez. Ni, hori, ni ja etorri naiz aurreko astiano, eta ja ordurako bastante kontrolauta duela gauzia da, eta niri behintzat ez tokau onlako proba edo ez da estein. Uste dut adar joteak eta izaten dituzula, ez da erradiktibitatearen horre kontu horrekin. Bai, launak hortan gaiztuak. Etxekoek, familiartekoek, zer diote? Uste dut ama nahiko pozik dagoela etxean zaudela eta normala ulertzen du nizure ama, eh? Bai, hori ez, alde batetik pozik etorri nahizelako eta hori ularketan dagoe hartu duten erabakitxabe. Eta hori ez da gehiagoen... Eurak ez da egin, eurak posi dauz, hori ni pentsau bio eta ber ze inbioten, ze nioen hau apur bat buruakot ondiok inba ez da egin, ez da egin goten, hau apur bat galduta momentu enten baina. Eta aipatzen genuen elkarrezketa zi aurretik, ba, nolabait, esperientzia oso dramatikoa dela, baina beste alde batetik, ez da, ba, esperientzia guztiek irakasten dute zerbait, eta suposatzen dut honek asko irakatsiko zizula zeuri ere. Ba, bueno, ez da egin, denboriak esango, erri irakutzeko zten, ez, oingoz, bai, hori suerte txarra izan da, eta pasadana kriston desastria izan da, baina bueno, bai, beti etzagoenak hilten gogorra guai jentzen, ez hori esaten dut. Da, bueno, bai, ikasiku zehose, eta da beste zehose bizi izan du, ezeke alde hortatik guztua ez da gilesan, baina bai, beste esperientzia bat. Oso ondo eki, ba, eskerrik asko, gure magazinera etortzearen eta ba, Japoniako bizipen horren berri ematearen, zorte hon, orain deskantzatu egun batzuetan, eta ikusiko duzu aurrera gozer, mila esker.